Konfiantzaz gainezka eta inoiz baino lasaiago kantxaratu zen Aritz Lasa. Azken laurdenetako ligaskaren atarian zegoen, ametsa. Amets gozoa, amets gaizto bilakatu zitzaion berehala. Lehenengo pilotakadatik ezinean ibili zen Urretxuarra. Ezkurriak bizi ibili zuen berez bizia zen pilota. 17-1 aurreratu zen Ezkurria. Pilotak Aritz Lasa irentsi zen. Beha jaunda jabezan hor, beha ni baino indartxu bada. Eta saiz duten, aserre alde hortatik, oso aserre. Horako pilotakin jogatzea, ez dinezkoa. Josebak dena egin zuen ondo, bikain eta oso bizi sakatu. Pilota ezkerorman ondo sartu aritzen gantxoa saiesteko, eta boleaz bere lekutik atera zen behin eta berriro aurkaria. Lasaga markagailua zertxo beti itxuratzeko aukera izan zuen bere pilota atera zuenean. 6-2 partzial egin zion Ezkurriari. Baina jakin Josebak sakea hartu hartako kontuaren naitzea, eta hau hartatu zen. Sakea berreskuratu bere pilota atera eta 22 joan zen zuzenean. Presioari ondo egin zion aurre Ezkurriak eta iaz bezala, azken laurdenetako ligaxkan da. Pozik objektibo gaia lortutelako berriz ligian sartzea, eta legian ez usteko matemateko gaigan.